Pirritx, porrotx eta marimototx. Trebiñu ezagutzera joan nahi dute gaur Pirritx, porrotx eta marimototxek. Porrotxek Trebiñun bainatzeko gogoa dauka. Beharrezko guztia hartu du eta soinean jarri du. Itxura ederra furgonetan abiatzeko. Zertan ari zara, porrotx? Zertarako behar duzu hori guztia Trebiñu ezagutzeko? Trebiñuko lakuan bainatu nahi dut. Itzela da, haundia. Karramarren olimpiadetara zoaz, porrotx. Ira, Trebiñuko lakuan bainatu barik geratzen zarenean, ez egin negar. Trebiñu urdinez margotuta dago. Horregatik dago porrotx sinetsita laku bat dela. Bestela, berdez egongo zen margotuta, Arabako gainerako lurraldeak bezala. Kutxo herria heldu da furgoneta, Trebiñun bertan. Behar den moduan aparkatu eta gero, salto batean jetxi da porrotx, poz-pozik. Pentsatu du, handik behar duela laku handi horrek. Uretara sartzeko prest dago, bidaian izandako beroa apaltzeko. Ume batzuk topatu dituzte kale bazter batean jolasten. Haiengana hurbildu da porrotx korrika. Aizue, aizue! Non dago lakua? Zein da bainatzeko lekurik aproposena? Hemen ez dago bainatzeko lekurik. Baina mapan ura ikusi dut nik. Non dago ura? Iturrietan? Bainatu nahi duela eta harineketan alde egin du porrotxek kutxo herritik. Uru gogorra! Ez dizugu gauza bera esan ala? Mapek ez dute gezurrik esaten. Umek bai ez dutela inoiz gezurrik esaten. Saseta herrira heldu da kuadrilla. Gizon bat topatu dute txoko batean. Egurra egiten ari da, aizkora eskuan. Betiko moduan, porrotx izan da lehena harengana hurbiltzen. Barkatu, jauna, badakizu non dagoen lakua, bainatzeko lekuren bat? Hemen topatuko duzun bakarra, ura erreka da, eskuak eta sama freskatzeko ederra, baina baniatzeko ez dut uste. Hotza! Udan edateko, urrea baino hobea. Aurpegia garbitu, porrotx, ea ideiak freskatzen dituzun. Gizonak azaldu die, sasoi batean, Trebiñuko lurraldeari udako lurraldea esaten ziotela. Errekartik hartzen zuen antza izena. Porrotxek azalpenak eskertu, agur esan, eta lakuaren bila jarraitu duten batik. Argote herrira heldu dira. Porrotxek bidetik labain egin eta lokatzetan jausita prakak goitik bera zikundu ditu. Kaleetatik postari aurkitu dute, eta nola ez, ari ere galdetu dio porrotxek. Bainatzeko lekua mesedez? Bainatzeko leku gutxi, hemen. Honen moduko arraska batzuk daude, arropa garbitzeko erabiltzen ziren sasoi batean. Bainatzeko primerakoak! Salto egin du arraskara, baina hor gutxi egin onbait eta kolpe latza hartu du buruan. Kexaka hasi da, baina bitartean, praka zikinak garbitzen laguntzeko aprobetxatu dute besteek arraskan bertan. Ai, laku txikerra gero. Praka garbitu beharrean, zorria garbituko dituzula. Argote herritik irten eta lursei zabal batera heldu dira. Nekazari bat ikusi dute bertan. Lan eta lan, traktore baten gainean. Aizu, lakuak hemendik hurbil egon behar du, ezta? Bazter guztian miatu ditugu. Lakua? Bai, hemen mapan agertzen dena, argi jartzen du, Trebiñu, eta urdinez margotuta dago. Beste guztia ordea, Araba osoa berdez. Nekazariak azaldu dio ezen. Trebiñu urdinez margotuta dagoela, bakan batzuek esaten dutelako ez dela Araba. Arabatik bereizi nahi dute beraz. Baina esan dio, Trebiñun bizi diren gehienek argi dutela. Trebiñu Araba izan da beti. Leku arraroa, Trebiñu! Laku arraroa, baina leku ederra, Araba da? Ala bada! Nekazariak eskuartean dituen landarei begira geratu da porrotx. Honezkero dirudienez, ulertu du, ez dela lakurik Trebiñun eta ezingo duela bainurik hartu. Ez du erabat sinesten ordea. Aizu, zer da landarea arraro hori? Ez da arraroa, garia da. Eta zu jaten dituzun gaieta eta ogiak egiteko erabiltzen da. Gozoa gaietak, baina nik ez dut gaieta berdere nahi. Nekazariak azaldu dio, garia lehortu egiten dela, eta horitu gero. Ez dela beti berdea,
Horitu ondoren egiten direla ogia eta gaietak. Nahi baduzue, etorri nirekin Saraso okindegira. Zaku hau eramango dut, eta Andoni okinak ogia nola egiten den ikusi ahal izango duzue. Gaietak eta ogia, begiak ere lodiak. Porrotx liluratuta sartu da okindegira. Zenbat ogi, pasta, gaieta, opil. Sinetxi ere ezin du egin landare txiki horiek erabilita, hainbeste gauza gozo egin daitekeenik. Aizu, gari hartu honekin egiten dituzue gauza guztiak? Garia bai, baina beste gauza batzuk ere bai, Porrotx. Halako batean, labean dauden ogiak ikusi ditu Porrotxek. Puztuta, sua gorrituta, beste ezer baino gozoagoa iruditu zaizkio. Ez bat eta ez bi, eskua sartu du labean ogia hartzeko. Eta erre jakina. Zoratu gara, ala! Kontxo! Trebiñuko ogiak gure herrikoak baino askoz beroagoak daude. Ai, Porrotx, uretara joan nahi eta sutara sartu. Okindegitik irten eta ikastolara eraman dituzte Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Euskaraz ari dira umeak jolasean, hizkuntzak erakusten du ondoen Trebiñu araba dela. Porrotxek hala ere, tematuta jarraitzen du lakuarekin oraindik. Eta zuek, noiz bainatzen zarete udan baina? Etxean? Igerilekuetan? Eskerrik asko neskamutilak, herria eta ikastola erakusteagatik. Itzuli egingo gara! Lagun berriak horrela egiten dira herriak.